beliz eskugarritu egin ditugun, guante jarri, eta ja pazientean gara joango ginen. Kaixo, Nerea. Ondo. Bai, guantxe esnatu nahi. Guantxe esnatu zea? Bai, esnatu jazu. A ber, guain higienea etorri gaitea, bale? Nire... Kaixo, Nerea naiz. Nerea da. Ni bezala. Netatu bat zera? Bai, Nola izan? aldatzen dugu. Bai. Negazu? Bueno, ingo deu, guain higienea, bale? Dutxa mango izu, Nekin edo dikatea, xilaki. eta libitatu zen, oia ingo izu, bale? Bale. A ver, ¿cuántos? Itxaine? Venga. Bueno, higienean materiala, esponjak, toalla eta jaboia. Eta gero bitartean, gaitxun bata, bata berria. Eta gero honik oia ingin. Vale, oia, berria ingin. Gero dauka lagian froga, hauek izan zian materiala. Eta, jazta. Gero gorritua baita sartuko genion, almohadazpi. Kirofanoa juteko. Nire bukatu dugu, rasuratu diot eta kafalak begiratu dizkiot. Bale, orzen. Guain berriz bazparetean pasako dut, bale? Aber, galdera batzuk dira. Bale, esan ziazun alergiak bazituzula. Bai? Zeintzuk zidan? Diabetesa. Bale. Rasuratuta zabe? Baitxe rasuratu izue? Bai. Ezea zebiratu mazare? Bale, oso ondo. Ayunetan zabe? Bai. Bale. Bale, higienea indizue. Hortza garbitizue? Ez? Bale, guain garbituko diteo. Gero, a ber, utzia zure azkazana. Bale, oso ondo. Pintatu gabe. Pintatu gabe daude. Oso ondo. Bale, betarrek abiz dituzu. Notxira Oida, zuzuten. hortzetan ez dago zer. Bale, Ez oso errez. ondo. Gero, makillajea ez dituzu. Ja, dutxan kendu zait. Eraztuna, belarritako ez dituzu zer. Ez errez. Bale, oso ondo. Persina honi gokoa bai kendu dut. Bai. Batakin bakarri zaude, oso ondo. Eta gero, markatuta zaude, oso ondo. Bale, hotza garbituko ditugun, eta bale. Bueno, hortza garbituko ditugun, eta jazta.